Gu Zialako Ezpala konpainia gara, Nafarroatik gatoz, eta hau da gure bigarrengo kreazioa konpainia bezala. Baina da gure lehenengo kreazioa gu hiru batera. Eta hori gu egiten dugu zirko garaikidea, eta ulertzen dugu zirkoa ez teknika bat bezala, baizik eta hizkuntz bat bezala, non zirkoa dagoen historiaren zerbitzura eta ez alderantziz. Eta kasu honetan gaude Amaia, Irati eta Gaspar kreazio honetan. Hirurak zirkoa ikasi dugu leku ezberdinetan eta hirurak orain Iruñan bizi gara. Eta horregatik elkartu gara. Gure proiektu berriaren izena izango da Erronka. Gure ikuskizunera zentratuko da herri txiki batean, dagoela pixka bat despoblazio arriskuan eta hor kokatzen da. Eta, han egongo dira lanean 3 pertsonai eta gure ideia da nahastea pixka bat herri kirolen mundua eta zirkoaren mundua. Ikusten gehituen han bazeudela gauza asko amankomunean, eta ideia da pixka bat egitea bi mundu hauen nahasketa, eta orduan residentzia honetan egon gara pixka bat horrekin jolasten, pertsonaiak sortzen, ikusten nola elkartu bi gauza horiek, eta hortxe gaude. Alde batetik bai zirkoa dedikatu nahi dugun gazteontzat laguntza bat da. Amua bezala edo proiektu bat hasteko edo proiektu batekin jarraitu alizateko, bai espazioak uzteagatik, bai dirua emateagatik, orduan bultzada on bat. Azkenean kreazioak ez daude, esan nahi dut, ez ditugu, ez daude de por si subentzionatuak. Bilatu behar duzu, orduan hau laguntza bat gehiago da eta guri behintzat super ongi etorri zaigu, pausu bat aurrera emateko. Eta bestetik, Euskal Herri mailan egiteak ere ematen dio puntu edo kutsu bat, euskal kultura edo behintzat euskal kulturaren barruan, zirkoan dedikatzen ari garen non artean ezagutzea eta basarea sortzea. Eta horrek euskal komunitateari eta zirkoan gabiltzen hori bultzada bat. Jolasa? Ai! Nahi bai ezintzio! Tengo trasino! Ere gora berak. Niretzat da, hizkuntz bat, oraindik garatzen ari dena. Nik esango dut erronka bat. Bere baitan.